Horixe jarraituko dugu aurrera, kasu honetan eska doinuekin gainera izan ere, eskalariak taldearen nere herria bestiarekin dato zurrengo parte hartzaileak. Estreinako hartuko dute parte kantarin eta gogotsu daude, naiz eta horren beste jenderen aurrean dantzan eta kantuan egiteak lotxa pixka bat ere ematen dieten, baina gaurkoan seguru lotxa horiek etxean utzita etorriko zirela eta horren beste entxeguren ostean azkenean primeran egingo dutela. Bideotik hartu dituzte koreografiarako ideiak eta bukaeran zerbait aldatu dutela uste dut, honena ikustea izango da, beraz txalo bero bat eurentzat. ¡Apa, cuadrilla! ¡Dotore, dotore! Neskak! Primeran, etorri, etorri ona! Bueno, ze ondo, eh? Ze, zuek ere nervioak, eh? Non dituzue? Ja, jundira edo orain di daude? Bihotza? Ze gertatzen zaio, a ber, bihotzari. Taupada egiten dute. Hori ona da, seinale ona da, eskeskatu, bai? Bueno, ze egin duzue, espagata? Espagat edo, a ber, nola da, erakutsi? Vale, wow. Banoa. Bai. ¡Ori, ori, ori! Bueno, praktika behar dugu, bai. Jugo gara bakastitzera eta irakatzeko diazue, bai. Venga, guazen. Oso ondo bat, txalo bero bat aguendako ere.